ostiralean Madrilen ministro kontseiluak onartu zuen toki entitateko arrazionalizaziorako lege proposamena, eta bueno, pues honen aurrean pues EH Bilduk bere ezakite iritzia agertu nahi izan du gaurko prentsaurrekoarekin. Orduan bueno, pues ikusten dugu hoy den bezala aprobetxatu nahi duela Rajoy edo bueno, bere gobernuak pues hori, gure herritarren kontrako lege berri bat non pues jendeari eskubideak kenduko dizkion eta interes handiak dituzten bueno, zea enpresa handiei o diru askoko taldeei pues aurrean jarri nahi dizkie pues aukera batzu pues beraiek etekinak ateratzeko nolabait herritarrei kenduaz, ez? Orduan aitzaki ederra jarri dute honetarako eta esan dute bueno, pues, igual diru gehiegi gastatzen zela, alkateek diru asko kobratzen zutela, gastu handiak zeudela, nolabait egon beharrez zirenak. Baina guk ikusten dugu ez dela horrela. Madrilek egin nahi duena dela alde batetik beraien esku utzi pues hori, udalen eta bueno, udalerrien kontrola eta bestalde batetik pues hori esan dudan bezala talde ekonomiko handiei aurrean jarri zerbitzuak privatizatzeko aukera. Ez, orduan bueno, pues gure ustez hau ezin da inolaz ere onartu. Oso garbi ikusten da ja lehenengo momentutik ze zerbitzuak kendu nahi dizkigute, ze eskumenak kendu nahi dizkigute udalei, bueno, zerbitzu sozialak, hezkuntza eta osasungintza hori oso garbi dago, eta gero pues beste batzurekin pues egingo da pues azterketa pizka bat a ber noren esku geratzen diren kompetentziak, baina finean egin nahi dutena da nolabait hori talde txikiak, udal txikiak, kontzejuak edo bueno, pues hori izaera oso handia ez duten toki entitateak desagertarazi eta gauza guztiak zentralizatu pues beste modu batez kudeatzeko, hau da, privatizazioaren bitartez kudeatzeko. EH Bilduk hau ikusita eta bueno, aldez aurretik ja aurkeztuta zegoen horrelako lege proposamen bat, pues jardun dugu pues beste herri eragileekin hitz egiten, sindikatuak, herri taldeak eta guztiekin, eta bueno, ikusi duguna pues bada honi aurre egin behar zaiola. Orduan oso begi onez ikusten dugu, ba, udal askotan ja mozioak aurkeztu direla eta baita ere Nafarroako eta Gasteizko legebiltzarrean pues lege honen kontrako jarrera agertu dela eta bueno, pues horretan jarraitzen dugu, ez? Lege hau inposaketa berri hau gelditu behar dugu, pues gure herritarrek eta ematen ditugun zerbitzuak pues bere horretan jarraitu behar dutelako, badakigu gauza batzuk hobetu beharko direla, baina gure izaeraren pues izaerarekin harro gaude eta uste dugu bai bueno, municipalista gara eta jarraitu behar dugu gure autonomia izaten.